Amaia Nagusia, zer moduz, egunon? Egunon. Aizu, pandemiaz asko hitz egiten ari gara, toki guztietan, eta emakumeongan ze eragina izan du sindemia honek? Gu krisialdiek beti emakumeengan eragina bikoitza izaten dela, historikoki horrela izan da, eta oraingoan ere, naiz eta esan ziguten, guzti honek lagunduko zuela gauzak orekatzen, adibidez etxeko lanak banatzen hobeto eta horrelakoak, ikusi dugu horrela ez dela izan, eta eragina oso bortitza izan dela gure egoerarengan, ez? Bai, orain, datuak ari dira ateratzen, ezta? Lehen sumatzen genuena, orain datuetan ikusten ari gara, argi eta garbi, ezta? Zer azpimarratuko zenuke eragin horretan? Zertan atera gara emakumeok galtzaile gizonezkoekin konparatuta? Nik uste du zaintza lanetan, ez? Horretan argi eta garbi ikusi dela. Itxialdia hasi zenean, esan zitzaigun, behintzat familia, ari naiz familia beti tradizional eta ohikoetan, aita ama dauden familia horietan, zer esanik ez ama bakarrak diren familia horietan, eragina askoz larriagoa izan da. Baina esan zitzaigun, horrek lagunduko zuela, itxialdian lana banatuko genuela, eta biak etxean egonda, zaintzak beste modu batetan izanen zirela. Eta gero ikusi dugunarengatik, zuk datuak aipatzen zenituen, gogoratzen dut itxialdia amaituta, Valentziako Unibertsitateak ikerketa bat egin zuen, inkesta bat egin zuen, eta hor agerian gelditu zen pertsona estresatuenak itxialdian izan zirela telelanean zeuden amak. Eta gero ere itxialdiaren ondoren ez egonkortasun horretan, eskolarik gabe, zaintza lanetan aurrez txiki esari naiz, baina baita ere beste helduen zaintzaren zama badakigu emakumeok izan ohi dugula. Eta hor ere ikusi zen itxialdiaren ondoren, eskolarik gabe, emakumeok eskatu behar izan genituela baimenak lanean, soldatari gabeko baimenak, jardunaldi murrizketak, udaran ere hori guztiak kudeatzeko soldatari gabeko oporrak, eta horrelakoak. Eta egoerak ez du hobera egin, baizik eta okertu dela esanen nuke. Orduan, hain zuzen ere, 2018an feminismoaren olatu berrian zaintzan lanak aldarrikatzen ari genituen horretan eta zaintzari garrantzi hori eman nahi genion horretan, ikusi da nola olako krisi baten aurrean, sistemak ez balin badu malgutasunez jokatzen eta ez baditu babesten egoera zaurgarriago batetan daudenak, azkenean emakumeok ordaintzen dugula presio bikoitza, horrelako egoera batetan. Nerea Filat, kaixo. Kaixo. Zaintza lanei buruz hitz egin nahi nuen zurekin, zaintza erdigunera ekarri behar dugula, behin baino gehiagotan esan dugu sindemia honetan zehar, baina egia da honek agerian utzi dituela miseria guztiak, eta miseria asko eta asko zaintzarekin lotuak daude gaur egun gure gizartean, ez da? Esanen nuke, sindemia honek erdira zerbait ekarri ez badu, zaintzak izan direla. Bai, erdira eraman du gaixotasunaren kudeaketa, hori zainketen parte bat izan dela, baina zaintzak, esan nahi dut, gizarte oso baten osasuna, maila guztietako osasuna ez du erdigunera ekarri. Orduan, zaintzen inguruko eztabaida sindemia honetan oso sakona da, hanka pila edo beso pila bat ditu, eta toki ezberdinetatik eusten aldiogu. Egia da, feminismoak aspaldian hori komentatzen duelan, ez? Zaintzak erdigunera ekarri behar ditugula, baina zer da zaintzak erdigunera ekartzea holako sindemiaren momentu batean, ez? Nik ez dut erantzun borobilik, noski, baina badakit zer ez den zaintzak erdigunera ekartzea. Umeak etxean uztea bakarrik haien familiekin egoten inolako sozializaziorik gabe, inolako mugimendurik gabe, uste dut ez dela zaintzak erdigunera ekartzea. Zaharretxeetan gertatu dena, hain zuzen ere pertsona helduak errespeturik gabe tratatzea, errespetua ulertuta maitasuna jasotzea, zainketa duinak jasotzea, ez fisikoki bakarrik baizik eta psikologikoki,
hori ez da zaintzak erdigunera ekartzea. Jendea bakarrik hiltzen ustea, bueno, azkeneko, biziko azkeneko momentu horietan besarkadari jaso gabe edo hitz politik jaso gabe, hori ez da zaintzak erdigunera ekartzea. Baliabide ekonomiko txikiko familiak edo logela batean bizi direnak, edo paperik ez dutenak, edo etxetik kaleratu dituztenak kontuan ez izatea sindemia batean, eta haien biziak ere erdigunera ez ekartzea, ez da zaintza, ez? Beraz, nire sentsazioa da, ezer gutxi ekarri dugula zaintzei dagokionetatik, ezer gutxi ekarri dugula erdigunera sindemia hontan. Bai gaixotasunaren kudeaketa, COVID-arekin positibo ziren horien zainketa, argi dago, dena bilakatu da hori, nolabait esatearren, baina beste guztia ez. Beraz, oso momentu gogorrak izan dira, zen norbaitek egin behar izan du hori. Badakizu, Madrilgo territorio domestikoko kolektiboko etxe langileek esaten dutela gu gabe mundua ez da mugituko, ez? Zaintzetan hori da gertatzen dena. Zaintzak ezinbestekoa dira, zaintzari gabe mundua ez da mugitzen. Orduan, baldintzarik egon ez bada ere, zaintzak egin behar izan dira, eta munduak aurrera egin du sindemia hontan. Kostata ere, baina egin du, ezta? Norbaitek egin du hori, nork egin du hori. Noski pandemiak egoera, osasun aldetik egoera larrialdi bat ekarri digula, baina azkenean gure sistema kapitalista patriarkalak nola erantzun duen egoera honi, hori da niretzat gakoa, ez? Non sistema batetan ez dagoen aurreikusia zaintza lana eta emakume eta menpekoen egoera zaindu behar dela, horrelako lurrikara baten aurrean, noski sistema honek ez dauka erantzun egokirik. Horregatik hainbeste aldarrikatzen dugu sistema aldatu behar dela. Esate baterako ez orain eskolarekin dagoen jardunaldiaren harira ez, dagoen polemika hau, ulertzen dut eskola momentu honetan asistentziala dela, ez? Eta egoera askori erantzun behar diela. Baina nire ustez ikuspegia edo begirada oker dago, ez? Sistemarengan jarri beharko genuke ardura, ez? Administrazioan, sisteman, enpresa munduan, eta ez hainbeste eskolak geroz eta ordu gehiago eskaintzea, baizik eta bestea, sistema egokitzea menpekoen zaintzara, ez? Eta hori nola egin daiteke? Sistemak zer egin dezake zaintza lana bere gain hartzeko? Bueno, hori bai argi dago beste estatuetan horrela egin izan dituztela. Beti aipatzen dira estatu nordikoak, baina horrela izaten da, ez? Lehenengo eskaintza unibertsala izan behar du. Unibertsala eta berdina, ez? Beste herri batzuetan, adibidez, aurreskolen harira. Badakigu eskaintza unibertsala dela, baina berdina ere, ez? Berdin dio zein auzotan bizi zaren, zure aukerak berdinak izanen direla, eta gainera estatuak ulertzen duelako hori bere bete beharra dela, ez? Ez du familiengan, individuengan zama hori jartzen. Hori ere esanen genuke gure tradizio katolikotik datorrela, badakigu herri mediterraneoetan familiak garrantzia handia izan duela, gizarte horren individualista garela eta horrek alde onak dituela, baina gizarte horren individualista horietan familiengan jartzen da zama eta familietan badakigu emakumeok normalean ardura hori hartzen dugula. Estatuak hartu beharko luken ardura hori familiok hartzen dugula eta zehazki emakumeok. Orduan, nola izan beharko litzateken? Ulertuta estatuaren kontu bat dela ere zaintza eta modu unibertsal eta berdintasunaren ikuspegitik eskaini beharko lukeela, ez? Eta gizarte ardura bat dela menpekoak zaintzea, ez bakarrik haur txikia, baita ere adinekoak edo menpekotasun guztiak dituztenak, ez? Horrek errestuko luke noski emakumeen lana, baina gizartearen onurarako ere izanen litzatekeela nik sinisten dut. Publikotasunetik kudeatzen direnean gauzak hobeto kudeatzen direla, nahiz eta
kapitalismoaren mantra izaten den privatizazioaren eskutik gauzak hobeto kudeatzen direla, hori badakigu horrela ez dela, ez? Interes ekonomikoak daudenean medio, azkenean etekina baino ez da begiratzen, etekin ekonomikoa. Eta estatuaren lana izan beharko litzateke giza, ez? Etekinari begiratzea. Ikusi dugu nola funtzionatzen duen sistemak, ezta? Eta normalean zaintza horiek guztiak nork eta nola egiten dituzten. Eta ikusi dugu argi eta garbi ze ondorioak dituen zaintza hori usteak esku pribatuetan diru ateratzeko esate bateako zaharretxetan. Edo ze nola bizi diren hain zuzen ere zaintza lanak egiten dituzten paperik gabeko, rekursorik gabeko pertsona horiek. Hori guztia agerian gelditu da eta batzuk eskandalizatu egin dira. Hori da, dagoena, ez da? Hori da dagoena. Kontua da, ez garela gai izan, behingoagatik nolabait pandemiak edo sindemiak argazki argi bat eman digu, ez da? Baina ez dugu aurrera pausurik eman, ez da pausurik eman hori dena aldatzeko. Oso pausu txikiak, esan nahi dut. Edo Nafarroako gobernutik edo udaletik berdin zait. Ez da plan bat batean erresidentzia publiko sortzeko proiektu bat egin, sikera 10 urtetan beteko dena. Ez da egon, ez? Beraz, edo bat batean osasungintza publikoaren aurrekontua ez da bikoiztu. Beraz, krisiaren ondoren aukera genuen hori dena gertatu ahal izateko, ez? Edo politikoki antolakuntza sakonagoa izan balu gure gizarteak, segurazki, bueno, ez? Momentua probesteko aukera izango genuke. Adibidez, zerbitzu batzuk publifikatzeko momentua. Publifikatzeko, aurrekontuak bikoizteko, estrategia berriak sortzeko, gure mundua aldatzeko, modu batean, baina hori ez da gertatu, berdin jarraitzen dugu. Ez da desprivatizaziorako prozesurik eman, ez da publikotasunari etzaio berriz zentralidaderik eman, ez da? Eta ez da gobernuan daudenek ez dutela egiten, baizik eta ez dagoela, gizarte bezala ez dagoela horren eskaera edo oihartzunik, ez? Eta hor dago, nik uste dut, hor dagoela gure muga, gauza honen guztien muga. Eta feminismotik pentsatzen dut, feminismotik ere begiratuta, galdera daudela, ez? Nola ez den hemen pausu, ez? Edo aldaketa beste prozesu batean gertatu. Ze oroar, zein da oraingo hitza, ez? Orain justu opor aurreko garai hontan gaudelarik. Jendea leher eginda dago, nekatuta, estresatuta, norbait zaindu behar baduzu, zure gainetik eta zure azpitik edo zure inguruan edo zure adinekoa dena ere, oso zaila da. Beldurri ikaragarria egon da, ez? Kutsatzeari, errekurtso gutxiago, beldur hori bideratzeko beste baliabideak ekonomikoak balira ez dira sortu, ez dira bideratu. Uste dut, COVID-on bolada hontan, COVID bera aitzakia izan dela, estres mailari beste koska bat, gehitzeko, eta estresa, egunerokotasuneko estresa hortaz hitz egiten dugunean, askotan zainketen krisiaz ari gara, ez? Nola, banoak horrika gora bera, bestea umek, ez dakizer, ikastetxeek ez dute hau bermatzen, bestea kriston krisia ikastetxetako jantokietan, hor dago nahazte ikaragarri bat, ez dugula etenik izan ere pentsatzeko, ez dugu ez, etenik izan pentsatzeko, ez etenik izan antolakuntzarako eta hor hildo politiko ezberdinak sortzeko. Ikustut, hori ere agian hemendik aurrera horren beharra izanen dugula, ez? Bizkat gelditu, pentsatu, eztabaidatu, antolatu, baina nolabait ez da aldaketa sakonik gertatu, eta hori da nik uste larriena. Eta telelana, ematen du orain batzuk deskubritu dutela telelana, baina emakumeok aspaldidanik badakigu osongi zer den etxean lan egitea eta aldi berean etxea aurrea ematea, aurrak edo adinekoak zaintzea.
Guk ja bagenekien, ezagutzen genuen, ez? Gu multitask gara, ez? Bai, uixe. Baina horrek ekarri duen estresa hain zuzen ere, ez? Esaten genuen emakumeak izan direla estresatuenak, hau da, menpekoak zituzten emakumeak. Bai, badagenekien egiten, hain zuzen ere, hainbat gauzetan arreta jarri behar izan dugulako, ez? Eta hori mendeetan zehar ikasitako zerbait izan delako, ez? Hau da, gu ezitu gaituzte mendeetan zehar besteen zaintzarako, ez? Eta besteen beharretara egoteko. Orduan aski ongi dakigu, gure lan produktiboa egiten, baina lan erreproduktiboa ere egiten. Hala eta guztiz ere, esan bezala, hori oso estresantea izan zen telelana itxialdian, haur txikiak izan dugunok, edo beste menpeko batzuk izan ditugunok etxean, hori da, ze gainera, orain egiten ari garen telelana, egia da, leiho hori ireki dela, eta telelanak malgutasuna ematen duela, eta kontziliazioa ahalbidetzen duela, baina baldin eta beste zerbitzu batzuk martxan daudenean, ez? Adibidez, eskola, funtsezkoa da, noski. Horrek bai ematen dizula malgutasuna zure ordutegia antolatzeko eta beste modu batetan bizitzeko, baina haurrak etxean edukita eta telelanean egotea, zu seguro bizi izan zenuela, eta nola egiten genuen, lo orduak galduz, oso goiz esnatuz, nik bintzat nire esperientziatik, eta badakit beste batzuena ere horrela izan zela, oso goiz esnatu, beraiek lo zeuden bitartean lan egin, esnatzen zirenean atenditu, eta gainera ez zenuen deskonektatzen. Hori da, 1000 antena piztuta denbora guztian, ez da? Dena atenditzeko aldi berean. Eta gero ere haurren ongizatearen ongizatearen gainetik, ez? Pasa izan behar genuen. Bilera bat zenuela, telebista entxufatu, adibidez. Eta nik esaten nuen, ez dut nahi ere nire alaba txikien hau oso gogorra izaten ari da, eta egun guztia telebistaren aurrean pasatzea, guztio dakigu telebista gehiago ikusi zutela, baliabide bat izan zen, eta ados, baina hori ez da beraientzat ongi egotea. Orduan oso gogorra zen, bai, goiz esnatzea, lan egiteko, gero beraiek atenditu, baina pentsatzen denbora guztian oraindik egiteko zenuen hori, orduan jardunaldia etengabea zen, ez zuen amaierarik, ez produktiboa, ez zaintzaren jardunaldi hori. Aizu, eta oro hartzi iruditu zaizu nola kudeatu duten pandemia, oso molde maskulinoak izan dira, ezta? Oso paternalista dena, oso ezakite gerra moduan planteatu dute, militarrak ikusten genituen osasungintzako prentsaurrekoetan, goazen borrokatzera, etxaionen kontra, goazen, ezakit, planteamendu bera ere maskulinoa. Bai, oso modu patriarkalak, esanen genuke, bai, oso autoritarioak, oso disiplinatzaileak, ez, zuk diozuna, ez, adin txikikoak izanen bagina bezala, oso modu hierarkiko batetan, eta oso ez bat ere feminista, esanen genuke. Hain zuzen ere, begirada ez delako, hori da, feminista izan, ez, zaintzaren ikuspegitik, edo ongizatearen ikuspegitik, ongizatea osasun fisikoa baino gehiago delako, ez? Osasun mentala eta beste ongizate mota guzti horiek ez dira zaindu. Eta, bueno, historiagilean naizen heinean, moduak niri gogorarazten zidaten 16. mendeko disiplinamendu soziala martxan jarri zenean, estatu modernoa eraikitzen denean, eta bai jarrera publikoak eta pribatuak disiplinatu behar direnean bake soziala eraikitzeko eta estatua indartzeko, berdin, ez? Gainera oso zuk zenion, oso modu paternalistan, erruaren diskurtsoarekin, erru individualaren diskurtso honekin, ez? Kutsatzen bazarete zuen errua da, eta guzti hau, ez? Orduan, bueno, atzera pausu ikaragarria edo, bueno, behintzat berdin jarraitzen dugula, ez? Eta guk txintxo kaso egin dugu, beste remediorik ere ez zegoelako, ez da? Bai, baina, bueno, jendeari aldiozu eskatu ahalegin bat, nik uste dut, ahalegina denboran mugatua denean, ez? Eta, bueno, hau da helburua,
Orduan, alegina eskatzen dizuegu, bestalde ere, alegina estatuaren partetik ikusten duzunean, erresago hartzen duzu, baina ez du mugarik izan, ez? Asko luzatu da denboran, eta aldi berean beste motatako erabakiak edo neurriak ez zirenean hartzen, baizik eta indar guztia gure ahaleginean kokatzen zenean, ez? Betikoen ahalegin horretan. Orduan, nik uste dut, nekaturik edo egotearen sentsazio hori normala dela ere. Zilegi da, nekatuta eta egotea oso bolada gogorra izan delako jende guztiaren noski. Orain ados, zilegi da eta atxeden hartu behar dugu. Baina mesedez ez dezagun ahaztu bizi izan duguna. Egin dezagun zerrenda bat, ikasi behar dugun eta aldatu behar ditugun gauza guztiekin. Ez da dila gelditu amets gaizo bat bezala, ez da? Bueno, espero dut. Halako zerbait gertatzea espero dut. Hala ere ez da horren arraza, Bat dela erraza, bai. Ez da horren erraza. Bueno, esanen nuke indar kolektiboa falta zaigula, hori guztia lortzeko. Eta, bueno, momentu batean agian ez da hori handiena. Baina nik uste dut ispiluak bueltatzen digun irudia, urte eta piko honena, nahiko gogorra dela, ez? Nahiko gogorra. Horixe, zenba dugun aldatzeko, ikasteko eta aldatzeko. Nerea Filat, eskerrik asko. Bale, zuei. Eta gero, interes politikoak eta bestelakoak hor erdian, beti bezala, ezta? Eta zaildu egin dute hau guztia esate baterako askatasuna ulertzeko modua. Zer da askatasuna tabernetara joan ala izatea nahi duzunean? Hori da, askatasuna da, baldintza materialak bermatutak izatea hori da. Eta gainera ezinbestekoak ez diren, hori baliabide material horiek, ez? Kasu honetan esate bateako terrazetara joan ala izatea, hori baldin bada askatasuna. Hori da, nik uste dut eskubiak ere historikoki egin hori izan duen zerbait, hartu kontzeptuak, ustu eta lapurtu, ez? Eta hori da askatasuna hitzarekin eta kontzeptuarekin egin dutena. Eta izurritetan gogorri okatu behar da, zu historialaria zara eta ezagutzen dituzu beste izurrite batzuk eta izan direnak. Ez dakite alde horretatik ze aldeak edo somatzen dituzu? Bai, beste batzuk egon da, adibidez peste beltza eta horrelakoak. Spanish flu eta horrelakoak. Orduan, esateko, gizarte patriarkala honek hau ez dela oraingoa, ez? Mendeetan zehar iraunduen zerbait dela, orduan normalean gizarte patriarkala hori oso autoritaria bat dira, eta jerarkikoak, ez? Baina egia da, eta hor behintzat hasieran bai ikusi zen, kolektiboaren jokaera hori, ez? Nahi hori bazegoen, ez? Kolektiboki zaintzeko eta hori asko hitz egin zen horri buruz. Martxan jarri ziren auzoetan, orain Antsoainen gaude, eta adibidez Antsoainen gazteak antolatu ziren, erosketak egitera ezin zirenak atera horiei atenditzeko. Eta ikusten dugu, normalean hori historian gizarteak baduela joera hori. Kolektiboki jokatzeko eta elkar laguntzeko. Esan ohi zaigu gizakiak sorreratik garela konpetitiboak eta gaiztoak. Eta ni horrekin ez nago ados. Hori ere oso ikuspegi kapitalista da. Kapitalistak inposatutako diskurtso bat, ez? Nik uste dut badugula eta naturak ere joera hori du, kolektiboan jokatzeko eta elkar laguntzeko. Eta hori historian horrela izan da izurriten aurrean, eta oraingoan ere egon dira horrelako mugimenduak. Beste gauza bada, ze beste interesak dauden, estatuak nola jokatzen ohi duen, eta beste guzti hori. Baina, esperantzarako badago, bintzat. Hori esperantzarako, eta orain da momentua hain zuzen ere horretan pentsatzeko ikusteko zer egin dugun ongi, bereziki, ez da?
eta norantz jo beharko genuken, edo ze irakaspen atera beharko genuken hemendikan, ez da? Eta hori, kolektibitatearena, komunitatearena da, argi euki beharko genuken gauzetako bat, ez da, zalantzarik gabe. Hori da. Behintzat, nik horretan sinisten dut, elkar laguntzan, elkar antolaguntzan eta zaintza kolektibo horretan, joera hori badugulako, eta baina hori adi egon behar garela, ze berehala ikusten dugu nola horrelako krisialdi baten aurrean diskurtso autoritarioak zein errez esartzen diren eta irensten ditugun, ez? Balkoiko poliziak eta horrelako kontu guzti horiek, hori ere ez dira oraingo gauzak, ez? Betidanik existitutako kontuak dira eta arriskutsuenak horiek dira hain zuzen ere. Irensten ditugunean, barneratzen ditugunean, horrelako diskurtso autoritarioak eta gure berdinen kontra egiten dugunean, ez? Gora begiratu gabe. Hori da. Eta horrekin batera iruditeria eta egiten dituzten kanpaina guztiak, ez da, programatuta eta ongi pentsatutakoak. Esate baterako, bueno, pues, burura etortzen zait behin da berriz Resistire kantanena. Bai. Eta holako kontuak, ez da, nola bideratzen gaituzten, ez? Modu paternalistan. Bai, oso modu paternalistan. Zuek hori gaiztoak zarete, gaizki jokatzeko joera duzute, eta gu etorriko gara zuek zuzentzera, eta gu dakigulako zer den onena zuentzat, ez? Eta hori da inposatu den diskurtsoa. Hori da, egi guzue kasu, eta bien bitartean kanta dezagun elkarrekin Resistire. Amaia Nauzia Pimulier, historialaria, benetan eskerrik asko gurean izateagatik eta laguntzeagatik ikuspuntu feministatik ere begiratzen pandemia hau. Mil esker. Mil esker zuei. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, ta ni zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usan... Pandemia batzuentzat, gizon askorentzat batez ere, egoera guziz berria ekarri duen ezusteko bat izan da. Emakumeontzat aldiz, oroar, lehenagotik betidanik bizi izan dugunaren jarraipena baino ez da izan. Intentsua baino jarraipena azken finean. Lan arrakala areagotu eginda, baina ez da bat batean agertu. Zaintza lanak lehen planora pasadira diskurtso ofizialean, baina guretzat beti egon dira gure bizitzaren erdigunean. Orain denak gaude kontrolpean, denok izan behar dugu esanekoak ataka larri honetatik ateratzeko. Noiz ez gara gu izan kontrolpean eta esanekoak. Lezio asko ematera etorri dira orain gizon asko, baina guk lezio hoiek edarki ongi dakizkigu. Ene aizpa maiteok baietz zaudetela ados. Nola asmatu